ongi etorri Eneko Sarasua, Jon Marquez eta Asier Olano Lizarrikari podcast saiora. Lehenik eta behin, eskerrik asko elkarrizketara etortzagatik eta zuen denbora gurekin konpartitzagatik. Ez da, mi esker zuei. Mi esker zuei konbidatzagatik. Orain galdera batzuk egingo dizkitzegu. Zerbaitik hasi zinaten surfian? Nik uste hasi ginala surfian, surfia baino leheno, betian ikan zaraustar guztiak esango nuke eukideula kortxo bat etxian edo da jungala ondartza kortxo batekin olatutan ibiltza. Nik uste horrekin hasi ginala gehienak. Hor zutik jartzen, no? Kortxoan gaina zutik jartzen, gustatu zitegun sentsazioa. Gaina hori, hirurak elkarrekin hasi ginean, zarausko ondartzan, ze beti danik elkarrekin ibili geha. Bai, dakio, azkenean, azteka danak udaran, igual, nisbenke igual aste bat hartzezu monitore batekin nola ikasten, da hola, txikitatik. Eta nondik datorkizue itsasoan ibiltzeko grina? Nik izan behar dut, nik Goierrikoan naizela berez. Orduan, itsasoan kin lotura ez dakat inongo loturekan familia nola. Ez dakit, ondartza azkenean itsasoak, zozen magikoa da asko gustatzen nik uste da nahi. Da, ni zaraustara bezala, esango nun udara guztia pasatik dugula ondartzan bota eta familiakin. Moitzagatik, ez? Ondarretan omerrian beti, uretarea dina eso joan, dena nahi zuen, da alba da inpaipo surfa dena, gu beti dena prest. Eta zeinekin ikasi zenuen? Ni hasi nintzen surfian hasiera baten ere kabuz, baina dakau beste lagun bat, una solait, bere aita surfista dana, da algenunean bere aitan sartzen ginen surfea, berak eramate segun, da orduan dikan, ja gure kabuz. Ikusi genunean jaga egin ala bakarrik sartzeko gureta, alginun guztitan arratsaldero, ordu eta erdi bi ordutxo guretan pasatzitugu betiani. Gero genuen garai bat, egon ginela sartzko lehen datekin matu izen hauna, da horre asko ikasi genuen. Beak entrenatze segun. Nik esan behar nik uste nahizela bakarra hasi nintzala surf eskola batean ikasten. Mikel Troitinokin, bere garaian ziren eskolan da hori. Hola, zigenean pixkanaka. Hori zen Zarauzko surf eskola, ez? Bai. Lehenengoa. Zer da surf egitean gehien gustatzen zaizuena? Nahi gehien gustatzen da tubo egitea da. Hartzi tutulatua, sehatzen naiz tubo horren sartzen. Bastante hona naiz, ezkenen demoraldian asko ikasi etortaz. Da oso pozina nire prozesuekin da nire evoluzioekin. Azkenengo bidaiak asko lagun digu tubotan hobetzen. Da, esan goza da. Tuboak itea lagun artean, eguraldi hona da, bizta politak. Ze bidai? Portugalen engea. Pasetugu 14 egun autokaravana batekin Portugaletik, kostatik. Da, gure intentzioa zen, bidai hortan ikastiak tuboak egiten. Da nik uste ikasi ezakit, baina zoz ikasi dugu ikasi dugu. Eta ze esango zen inoten inoiz surfa inez duen norbaitei? Dube gabe diteko, surfa diteko. Probatzeko. Segu probatu genuen egunetik, ez gatu. Engantxa biteza azkenean gustatzea zaizu, nik uste gehiene gustatzea jola, engantxa bitezea. Da, sarautzen dazkau berreztasunakin surfian hasteko da hobetzeko, da internatzia dazkau, da danetiak hau. Nik uste aukera hona dela. Zuentzako zen izan da edo izan da inspirazio iturri bat mundukoa edo zarauzkoa edo? Zarautz, zorionez surfista asko dago zarautzen, da orduan, txikitatik ezautzen idolo asko beti alditu guretan topatu, da hori oso polita, herri mailan daka baritzaran buru, da nik uste hori izan dela gure... Nire esan, gaztetan azkenean, ikustu genuen norbait surfean txapelketan zan, telebistan. Baina ez genekan YouTube da edozein surfista ikusteko egunero surfa egiten. Da azkenean jote zinean ondartza, igual aritzaran burukun edo Ruben Vitoriakin edo... Asimunean, bai. Asimunean, mundu mailako surfistakin topatzez hauretan. Da nik uste horiek izan diala beti uretan ikuste zenitunean aritze zuenak. Eta ze mailatan esango zenuten daola Zarauzko surfa? Maila nazionalean nik esan behar dut igual oso ondo kokatu dagoela azkenean Zarautzko nivela. Gero bila jutezala Kalifornia, da hemen igual honena da pertsonan ez dula destakatzen edola. Orduan, azkenean. Jena bada.
uste zarautzen bai nivel nazional eta internazionalean nivel oso altua da gaula. Daska guantxe bertan Europako junior txapelduna, mundu mailan ondako surfista bat, mundu mailan ibiltzean surfista asko gain, da nik uste internazionalki ere bai herri txiki bat izateko, Espainia mailan da internazionalki oso maila altua da hola. Eta, bueno, zerbait erantzi nahi baduzu, Bueno, zuen gonbidatu surfa probatzea, da zuen lagun nahi, da hori. Nahi, zuen saio dugu igual klas uste dugu hainuak baimena mate dugu, halko gaitxasua jun olatu batuk hartzen. Amarina zure baina batzu. Bai, bale, eskerrik asko. Ondo. Bale. Bueno, mila esker etortzagatik eta sorte hoberena bat dizuegu zuen eskola ibilbidean eta surf munduan hirurei. Sardin hainbat mintzaira eta kolore, denak elkarrekin bizi dira dotore. Irakaskuntza zabala eta irekia, balearen baitan denok dugu tokia. Lan egingo